Eskerrik asko eta sentitzen dut benetan, orain Euskal Herrian nagoela lanean, unibertsitatean, interesgarria egiten zaidan, bueno, horrelako mintegi batzuk antolatzen dira, eta Euskal Herritik kanpo harrapatzen dute. Toledo naiz, eta eskertzen dizuet, bueno, pazientzia eta etortzagatik baita ere. Gutxitan hitz egiten dut euskaraz teknologiaren inguruan, beraz, akatz asko ingo ditu dela seguru, barkatuko didazue, eta, bueno, hasiko naiz hitzaldiarekin. Uste dut aurretik hitz egin duten, bueno, Julen eta baita Salvak oso sarrera ona egin dutela, nik esan behar dudanarekin lotuta, eta, bueno, gakora joango naiz zuzenean. Ia... Hemen dut, espero dut jadanik aurkezpena ikusteko kapazak zaretela. Eta, bueno, Janire aurkeztu nahi dizuet, berez Janire, ia nire, inteligentzia artifizial nirea, etorkezunetik ekarritako fitxaje bat da, nola baitzaldia eman behar nuen, eta, bueno, laguntza behar nuen, ba, etorkezuneko inteligentzia artifizial euskaldun bat ekartzea erabaki dut, eta elkarrizketatxo bat egitea sarrera moduan. Aurkezten zituen Janire, nirekin dago, mugikorrean daukat. Egun hon, Janire, kontatuko diguzu nor, nor zaren? Bai noski, Euskal Inteligentzia Artifiziala naiz. Etorkizunetik nator, 2025. Urtetik hain zuzen, zuekin hitz egiteko. Zer gehiago jakin nahi duzu? Ez dakit ondo ulertu duzuen Janirek esan behar zuena? Bai, ederto ba, Janire. Eskerrik asko. Vale, ba. Begira, Janire, jakin nahiko genuke ia nola sortu zinen, eta, bueno, non bizizaren. Eusko Jaurlaritzak, Euskal Herriko Unibertsitateak, Iker Baske, Diputazioak, Amarudan, eta 20 enpresek bat egin zuten 2019an ia nire proiektu martxan jartzeko. Geroztik beste hainbat erakunde bildu ziren, Europakoa erakunde publikoak, Akker Batasuna, eta bar. Baina nire muinean munduko milaka ekarpen dira, jatorri ezberdinetakoak. Bueno, eta zu norena zara, badira inteligentzia artifizialak Googleenak eta baita Amazonenak eta bar, zu nor da zure jabea? Enaiz inorena, eta aldi berean guztiona naiz. Nire garuna programa bat da, irekia, guztiek irakur dezaketena, baita kopiatu eta erabili. Bertzio ezberdinak ere egin daitezke. Gaztetxe sareak adibidezia gure inteligentzia artifiziala garatu du, ikastola elkarteak iakasi, eta Euskal Kooperatiba elkarteak iabeti. Etorkizunean edonork instalatu nazake bere mugikorrean, baina nire bertsio nagusi edo eraldoiena Euskal Konputin zentroan dago, bertan diputazio, hiritar eta gobernuaren datua zazetzen naiz, anonimizatuak beti. Eskerrik asko, hortaz, bueno, lagun olabakteko erakunde publikoa zara zuzeu, eta beste parte hartzaile askorekin. Ez dakit agian publikoari zerbait esan nahi diozun? Egun onguztioi, Xabierrek nire zerbitzuak erabili ditu eta ia nire izena zerantzutea eskatu dit. Beti nago prest gezura esateko, zein beste edo zertarako. Googleeko asistentea naiz, Googleeko zuen nortasuna eman eta datuen truke zuentzako zerbitzuak ere egin ditzaket. Donostian zaudetelarik esan behar dizuet urrengo tabernan. Bueno, parkadia zue, askerengo hau, Janire izan dizut horrelakorik ez zenuela esan behar beste aurrean, eh? Bueno, parkatuko ia zue, parkatuko ia zue, broma hau, Janire argi dago, fikzio bat dela, eta tamales, orain izinezkoa egiten zaigu etorkizuneko Janire moduko plataforma teknologiko bat imaginatzea modu horretan. Izan ere, berez, hemendik urrengo bost edo hamar urtetara Siris, edo Alexa, edo Googleeko asistentea, edo besterako enpresa pribatuenak euskaratzea besterik ezin dugu espero.
Eta hori oso izugarrizko problema da. Burujabetzarentzako, baita gizartearentzako, demokraziarentzako eta gobernu irekiarentzako are gehiago, ez? Zergatik gaude egoera honetan eta nola egin dezakegu benetazko janire bat gure artean izateko? Oraindik denbora barruan gaude, oraindik aukerak dauzkagu eta esfortzu hori egiteko apustua egin beharko genuke guztion artean. Horretarako sarreratxo gisa esplikatu nahi nuen agian askok jakingo dezutena, baina azpimarratu beharrekoa, ez? Gaur egun tira enpresa teknologiko erraldoiak dira munduan diru gehien mugitzen dutenak. Kuadro honetan argi ikusten den moduan azkenengo hamarkadan izugarrizko aldaketa eman da burtsar edo kapitalismo barruan poteretsuenen irudi honetan. Hamarkada honetan eman da kapitalismo industrialaren dominaziotik kapitalismo teknologikokorako dominazio argia, ez? 2006an bakarrik enpresa bat zegoen enpresa poteretsuenen artean teknologikoa zena, Microsoft. Gaur egun lehenengo bostak dira teknologikoak eta teknologia barruan noski digitalak. Hor dago Apple, Alphabet ezagutzen ez duzuten hori, Googleen makroenpresa da. Agian pixkat beldurra ematen du, baina ondo dago hasieran pixka bat ez bada ere beldurtaraztea. Errealitatea horrela baita eta Alphabet Googleen makroenpresa dela esaten dudanean, esan nahi dut Google, guk ezagutzen dugun Google erraldoi hori alfabetoaren G hitza besterik ez dela. Horrek zer esan nahi du? Ba, Googleen sortzaileen planean guk erraldoitzat hartzen dugun enpresa, Google alegia, pieza txiki bat besterik ez dela. Gero akigunez, ezaguna egiten zaigunez, Microsoft, gero Amazon, gero Facebook eta txetik badatoz beste hainbat enpresa teknologiko. Hau burujabetzarako problema handia da. Enpresak beti egon dira hor, baina geroz eta dominazio gehiago daukate burujabetza kontzeptuan, sare sozialetan, gizarte moduan sortzen dugun aberastasuna bereganatzeko, datuena alegia, eta Silicon Valley munduan dagoen filosofia ulertzea edo filosofia politikoa ulertzea ezinbestekoa da. Ez dakit ikusi dizuen eta ikusi ez baduzue ikus dezazue Silicon Valley izena duen telebista saio edo serie bat, eta bertan eta Silicon Valleyko hainbat emprendedorek horrela ikuste dute bere burua mundua hobetzeko gogoz dabiltza. Ez bakarrik dirua egiteko, hain dirutu dira zeina dirua jadanik ez da bereentzako askotan interesezko zerbait, pertsona moduan, naiz eta enpresen baitan dago dirua egitea, argi dago, eta beraien filosofia azpian dago ongizatearen babesleak izatea. Horregatik askotan dira dohainizkoak, Googleen zerbitzuak eta bar, noski ere gu produktua garelako, eta beraiek diru truke ez dute zerbitzu ere ematen, datuen truke baizik, baina bere filosofian badago ongizatearen bultzatzaileak direla estatuaren ordez, estaturik gabe eta demokraziarik gabe. Orain ikusten duguna da geroz eta konzentrazio gehiago, botere digitalarena, geroz eta zerbitzu gehiago dira zentralizatuak, adibidez nortasunaren kudeak eta askok erabiltzen dugu jadanik mugikorra, Googleen izen eta passwordra beste bat zerbitzutan egoteko, gure lan digitalaren ingurunea beraiek dira jabeak, aplikazioak, sistema eragileak eta bar, gizartearen komunikazioaren jabe dira jadanik, eta lurraldetasunera heliagatzen dira
modu ezberdinetan. Adibidetxo bat jarri nahi dut, ondo ulertu dadin, zer modutan ari diren enpresa hauek orain arte publikoak izan diren zerbitzuak bereganatzen eta baita ongizate estatuare bultzatzen edo bere modura ulertuz eta bultzatuz. Orain arte hiri batek normalean turismo bulego bat izaten zuen, oraindik ere badira, eta turismo bulego horretan udaletxeak mapa bat irudikatzen zuen, zeinean hiriaren edo herriaren nolabaiteko turismo puntuak identifikatzen ziren, eta agian bai, enpresa pribatuen diru laguntza jasotzen zuten mapa koloretan inprimatzeko, eta horra gertzen ziren, adibidez, ba, Elkorte Ingleseko edo bestelakoen logotipoak eta bar. Baina, ezer gutxi izan zaten zen udaletxea bera izaten zen, eta turismo bulegoa mapa hori irudikatzen zuena, eta beraz turismoaren fluxua edo joan etorria definitzen zuena. Gaur egun gutxik joten dira edo joaten gara turismo bulegoetara, ordea Google-i eskatzen diogu, zein den hotelik egokiena, zer bizitatu behar dugun, eta Google da turistak iritik mugitzen dituen eragile nagusia. Hau adibide bat da, eta txikia da, berez, mapa bat, horrek, badirudi eragin gutxi daukala, gero begiratu turistek sortzen ari dituzten problema guztiak, eta begiratu baita ere zein poteretsua den ez bakarrik turistak baizik eta hiritarrak hiritik mugitzeko Google-i ematen dion ahalmena, kotxeak, taksiak, garraiobide publikoak edo pribatuak, danak daude bateratua, hotelak, zerbitzu guztiak mapeatuta dago Donostia oso orain, eta Google da mapa hori kudeatzen duena, eta mapa horren jabea. Gutxinaka Google ari da hurbiltzen baita ere gobernuetara, alde batetik bere kabuz jorratu du gobernuei dagokien lana, mapak egitearen alegia, baina zuzenean badijoa baita ere bere zerbitzuak saltzera gobernuei, ez da? Estatu batuetan oso edatua dago guzti hau. Eta, hau adibide bat besterik ez da. Atal honetan, nola baite problema maiganean utzi nahi nuen, teknologia digitala gure gizartearen oinarrizko azpiegitura bat dela, hori argi dago, guztiok bizi dugu egunero. Azpiegitura hori geroz eta gehiago teknologia erraldoien esku dagoela, hori ere argi bizi dugu. Eta burujabetzaz ari garenean, erakunde publikoan etorkizuna ere kolokan dagoela. Agian hori ez dagoen ainargi, baina ikusita zein arrakastatzu izan diren Silicon Valley-ko enpresa erraldoiak, eta zein den bere plana, berez beraientzako estatua ez da, edo erakunde publikoak ez dira efizienteak, ez dira gustokoak, eta beraiek erakunde publikoak baina askora hobeto egin dezaketela, pentsatzen dute eta hortara dedikatzen dira. Galdera da, beraz, hau badago hau konpontzerik, badago distopia honetatik alde egiterik? Bueno, nik uste dut baietz, oraindik ere aukerak dauzkagula, eta aukera bien artean, software askearen mugimendua da agien aitzindari eta adibidirek potenteena, ez? Agian jakingo duzu ez software askeaz ari garenean lau eskatasun, oinarrizko eskatasunetaz ari garela, edonork erabili dezakela, ulertu eta eraldatu daitekela, alegia irekia dela, kodigoa, guztiek eskuratu dezakete, kopiatu eta zabaldu egin daitekela, eta baita hobetu eta elkar banatu. Software librea ez dira programatxo batzuk, sistema oso bat da, oso komplexua eta leku askotan dagoena, interneteko servidoren 90-90 edo software askean dago garatua eta zerbitzuak ematen, ez da proiektu hippie bat edo utopiko bat, baizik eta gaur eguneko errealitate bat. Teknologien erraldoien aurrean edo beraiekin batera, beste errealitate bat da gure artean dagoena jadanik, baina orokorrean erakunde publikoetatik
bultzada gutxi jasatzen duena. Orain arte, adibide asko aurkeztu dira aurretik, eta badira oso onak munduan, agian nik hobeto ezagutzen dudana da Bartzelonan eman diren aurrera paisuak, zentzu honetan, eta software askeetik haratago joateko bidea ireki dugu. Teknologia askeaz hitz egin izan da Bartzelonan, softwarea pieza bat da, sistema teknologiko zabalago baten pieza bat, eta teknologia askeaz hitz egin beharko genuke. Teknologia askeaz, software askeaz, gain beste hainbat elementu bereganatu behar ditu. Adibidez, garapen irekia. Adibide bat jartzearen, Euskal Herrian erabiltzen dugun, Euskal Herriko Jaurlaritzako Jaurlaritzak erabiltzen duen parte hartze softwarea eta gardentasun softwarea irekia portal alegia, software askea da, irekia da, berez, eta hori oso ona da, baina ez dauka garapen ireki bat. Programadore bakar batek egiten ditu ekarpenak eta noiz edo noiz kodea publikatzen du. Hackerrak edo software askearen inguruko erabiltzaile eta programadorek beste nolabaiteko kultura bat sortu dute eta kultura horretan Git teknologia da oinarrizkoa. Git teknologiak kolaboraziorako azpiegitura bat da. Bere portal ezberdinak daude Git teknologia munduan, GitHub da ezagunena. Eta ikustezazuen zeinolako potentzia daukan honek, gaur egun GitHuben 25 milioi programadore daude. Haietarik 5 edo 10 milioi egunero sartzen dira GitHuben kolaborazio lanak egiteko beraien artean softwarea garatzeko. Eta erakunde publikoek oso erabilpen gutxi egiten dute GitHub edo GitLab edo beste sistema, kolaborazio sistema. Nola baita GitHub da Wikipediaren moduko espazio bat programadore guztien artean programak egiteko. Ni Bartzelona nengoela, Bartzelonako GitHub portala ireki genuen, eta orain 30 programa baino gehiago udaletxearenak modu irekian garatzen dira, eta edonork ikusi dezake ez bakarrik amaierako produktua, zurea, baizik eta eraikitze prozesu osoa, eta eraikitze prozesu horretan parte hartu dezake. Beste ezagorri importante bat da, stack teknologiko osoa izan behar duela irekia edo librea. Honekin zer esan nahi dugu, askotan, softwarearen pieza txiki bat izaten da librea, eta gero behar dugu beste programa asko instalatu, edo erakunde publikoak giltxapeturik gelditzen dira, beste oinarrizko sistema informatikoen beharrean, hori SAP munduan eta beste askotan gertatzen da. Orduan, Bartzelonatik bultzatu izan dena da, beti exigitzea askatasuna servidoretan funtzionatzen duen softwareetatik azken erabiltzaileen interfazeraino dana izan behar duela bertikalki demagun askea eta irekia eta berrera erabilgarria. Oso importantea den beste aspektu bat da dokumentazioa eta bestelako baliabideak. Enpresa asko jokatzen dute nahiko zikin, ondo ez dokumentatzen edo softwarea ulertezina eginez modu ezberdinetan. Horretarako beti da oinarrizkoa dokumentazio irekia ere izatea eta parte hartzailea. Gaur egun asko ari gara hitz egiten datuen inguruan. Gutxirako balio du software aske izatea datuak pribatizatuak izaten badira. Eta hau askotan gertatzen da administrazio publikoetan. Datuak daudela ondo ziurtatuta, edo enpresa batek kudeatzen dituela, hiritarrari garantiarik eman gabe eta kontrolik eman gabe datu horien gainean. Eta azkenean, agian importanteenetarikoa eta Bartzelonan erabaki eginda honetara ere dirua dedikatu behar zaiola, da komunitatea. Eta horrek zer esan nahi du. Askotan hitz egiten da eta esaguna egiten zaigu partenariado publiko-pribadu kontzeptu hori, ezta? Guk ari gara bultzatzen
publiko komunala. Horrek zer esan nahi du, pribatuaren ordez, komunitate bat sortzen dela zerbitzu publiko edo azpiegitura baten inguruan. Komunitate horretan enpresa asko egon daitezke, ez gaude enpresen kontra eta beharrezkoak izan daitezke kasu askotan, baina egon daitezke baita ere bestelako erakundeak, unibertsitateak, hiritarrak eta bar, eta beraien artean kudeatu behar dute azpiegitura edo sistema informatiko horren nondik norakoak. Bueno, eta azkenik jarri nahiko nuke adibide bat, uste dut 5 minututxo gelditzen zaizkidala oraindik ere, eta adibide hau jarri nahi nuen gehien bat, bueno, bi gauza nahazten dituelako nahiko potenteak. Batetik burujabetasun teknologikoa, nola jartzen den martxan aurretik eman ditudan irizpide horiek, eta bestetik gobernu ireki proiektu bat da, burujabetasunareko teknologia bat da, erakutzen nahi dizue dana, parte hartze plataforma bat da, hiritarrek bertan bere proposamenak, debateak, elkar laneko, lanerako bilerak eta bar, bueno, kudeatu ditzaketen, eta konexio hori esploratu nahiko nuke, burujabetasun teknologikoarena eta burujabetasunerako teknologiarena. Software hau Decidimdu izena, Bartzelonako parte hartze portala software honekin egin dugu, eta egiterakoan zabaldu egin dugu beste hiri batzuetara ere, baina demagun zerbitzu nagusiena gaur egun Bartzelonako udalean egiten da. Eta hori da Decidim.Barcelona webgunea bizitatu dezakezue, eta bertan ikusi egin diren prozesu eta bueno, oso gardena da, ikus dezakezue udaletxeak emandako erantzunak, hiritarrek egindako proposamenak, jaso dituzten botoak, komentarioak eta bar, hemen estadistika batzuk erakutsi dizkizuet, hauek maiatzekoak dira, orain gaurkoratuagoak daude, 50.000 biztanle partida hartu dute jadanik plataforma honetan, orain 50 prozesu, parte hartze prozesu inguru kaleratu dira plataforma honen bitartez, 12.000 proposamen egin dituzte hiritarrek, horietatik 9.000 jadanik politika publikoak dira, hemen izugarrizko arrakasta izan duela esan dezakegu hiritarrek egindako proposamenak, proposamen hauek resultado edo proiektu espezifikoetan gauzatzen dira, eta proiektu hauek hiritarrek ikus dezakete proiektuak nonbait zenbateraino ejekutatu egin diren eta gauzatu egin diren, eta komentatu eta kritikatu ez badira bere egin behar ziren moduan egin. Guztira 200.000 bat apoio edo boto jaso dituzte proposamen guztiak, 1.000 hori zenbakia txikia da hemen azpian, baina 945 elkarlan saio egin dira hiritarrekin. Plataforma digitala da, baina parte hartzea gizaki horra izan behar du, eta gizakien artean hitz egin behar dugu, eta hitz egiteko biderik onena, edo beste modu batera esateko antxo de banda eta megapixel eta realitate virtuala baino kalitate handiagoa daukana da berez bildu eta ordu batean, gela batean ikusi eta hitz egin, ez? Hortaz, Decidim proiektuaren atzetik gaudenok garrantzi handia eman diogu bilerei, eta bilerak sustatzeko software ere bada Decidim. Adibide gisa agian Bartzelonako plangintza estrategikoa hiritarrekin egin zen, guztira 46.000 lagunek parte hartu zuten, 10.000 proposamen eta bar, eta bueno, benetan erabilia izaten ari den softwarea da eta oso arrakastatzua. Decidim.org webgunean ikus dezakezue, software bera, ez Bartzelonako implementazioa, baizik eta zuek deskargatu eta edozein udaletxetan erabili dezakezuetena, edo beste erakundetan,
Gaur egun 50 erakunde baino gehiagok erabiltzen dute jadanik decidir munduan zehar, Nafarroako udaletze, Iruñako udaletzeak adibidez, edo Som Energia Kooperatiba, Energia Kooperatibak, 35.000 lagun dauzkanak, eta decidim erabiltzen dutenak beraien arteko erabaki demokratikoak hartzeko, Helsinkiko udala, Frantziako hainbat diputazio edo antzekoak, baita udaletxeak, Kastilla-La Mantxako elkarte autonomikoak, hainbat erakunde publikok erabiltzen dute decidi munduan zehar, eta 17 hizkuntzatara dago eskuragarri, berez euskera haien artean, eta, bueno, eskuragarri dago, proiektu irekia da, 2 urtetan arrakasta handia izan du, 2 urte pasadira sortu zenetik, eta GitHuben dago software honen, proiektu honen faktoria, 50 lagun baino gehiago parte hartu dute ekarpenak egiten softwarearen gainean, askok enpresa dira, Bartzenako udalak kontratatuak, baina beste asko beste erakunde kontratatuak, edo bere kabuz ekarpenak egin nahi izan dituzten hacker edo programador ezberdin. Azkenik eta amaitzear nago, decidi merezi bat da meta decidi muta proiektuaren burujabetasunerako oinarrizko espazioa. Meta decidi komunitate bat da, softwarearen inguruan sortu den komunitatea, eta software bera erabiltzen dugu komunidade hori antolatzeko, modu demokratikoan. Orain, pantailan ikusten duzuena dira lantalde eta asamblea ezberdinak, urtero egiten den jardunaldi bat, bestelako lantaldeak, eta hilabetero biltzen gara, softwarearen inguruan sortzen diren problemak edo dokumentazioa edo entrenamendu moduko saioak, teknikari instalazio problemak kaleratzeko, hobekuntzak proposatzeko, eta haien artean softwaren garapena edo evoluzioa edo etorkizuna erabiltzaileen esku dago. Jendeak proposamenak egiten ditu softwarea hobetzeko, plataformaren bitartez, eta plataformaren funtzionalidade berriak bertan diskutitu egiten dira programatzen hasi aurretik. Bueno, hau da, azkenengo pieza jadanik, nolabait, orain arte esan dako guztiaren laburpen gisa, neurri batean, uste dut, ia nire moduko zerbitzuak etorkizunean nahi baditugu, edo benetazko gobernu ireki bat espero badugu, eta gobernu ireki horretan hiritar moduan parte hartzeko eskubidea serioski hartzen baldin badugu, zirkuito potente bat ireki beharko genuke. Feedback positiboko horrelako zirkulo virtuoso batean, ezta? Zeinean burujabetasuna eta teknologia bat egiten duten eta decidim adibide moduan jartzen duten menez. Goiko azalean edo jerarkian, erabaki hartzearen puntan gobernua daukagu, gobernu hori irekia eta demokratikoa parte hartzailea eta gardena dela badakigu, hori da gobernu irekiaren apostua, baina azpiegitura ere behar du gobernu horrek. Eta azpiegitura hori privatizatu egiten badugu, edo enpresa handien eskuetan utzi egiten baldin badugu, hemendik gutxira ez da gobernurik egongo, ez irekia, ez itxia, eta burujabetasuna guztiz galduko dugu, herri moduan eta erakunde publiko moduan. Hortaz, gobernu irekiak, teknologia irekia eta azpiegitura aske eta parte hartzailea behar du. Hori egitea posible da, decidim munduan dagoen proiektu bat da, beste askoren artean, eta, bueno,
honekin itxi nahiko nuke, ba, bide hori alternatibak posible direla ezagutaraztiz, eta, bueno, deialdi irekia eginez, ez? Publikoan dagoen guztioi, zein politiko, zein teknikari, zein hiritar, ba, horrelako proiektuetara hurbiltzeko eta, bueno, apostua mai gainean jartzeko, gure etorkizunaren burujabe izateko, aukera oraindik irekia dugu eta, bueno, aurrera pausoak egitea besterik ez dugu behar. Eskerrik asko.